markatu. Aldizu duen galerat? Ez. Ez, bale, eskerrik asko. Aldeuen galera bat? Txalion, zuk etxarriko zinen gatik alatuko zinen? Ba, nik kasetak ondarrengatik, puesto gratizko palmerak, pipak eta goxopilek saltzen ondarako bizo guztiak. Ba, honintxan ordez. Hor barraren bestaldean denetatik entiatzen baita. Zu etxarriko zinen gatik alatuko zinen, eta zen gatik? Telefonoa, pertsona konkretu beti esan berde? Alde txiki izan generalien doi. Denbora asko dakan norbaiten gatik aldatuko nintzeke. Osasunez oso ongidon, jubiletu berri den pertsona batek. Txalion, Fernando, Txaldion, zuk etxarriko zinen gatik alatuko zinen? ni nire aldemenaren katubaren gatik. Egun osoa dago etzan da harpa jotzen, zala bilatzen, otxetik ateratzean beti molestatzen. Nor izan nahi duzuzu? Noraino eramango zaitu bosteko kateak?